konbokatorioen aitzakia da, aurten udal euskaltegia 25 urte egiten dituela. Eta urten zehar hainbat ekitaldi jada batzuk egiten ditugu eta beste batzuk egingo ditugu. Une honetan 150 bat ikasle inguru dabiltza udal euskaltegian. Eta hori zerbitzu emateko gaur egun 6 irakasle eta administrari bat daukagu. Eta ekainaren 16an Getarira egingo da ekinaldi bat, eta bastante ondo dijo... Bai, esan behar dugu, egun hortan Getariara joango gara autobusez, eta goizean Txomin-Etxaniz txakolindegia bisitatuko dugu, txakolina dastartu eta arratsaldean Valentziaga museora joango gara eta bisita egitatu egingo dugu. Autobus bat osatu dugu, eta oso gustora gaude, batez ere oso planteamendu irikia egin genuenez, ikasleak, nintza lagunak, irakasleak, bestelako herritarrak ere hurbildu zaizkigu eta espero dugu oso egun ederra pasatzea. Gero urte bukaera aldea jau aurrin azaroan eta abenduan ere beste ekitaldi batzuk egingo ditugu, adibidez abenduaren urten aurreneko aldizintzan mintzodromoa errepikatuko da, nahiko poliatea ezalako, eta herriko beste euskaltegiekin batera ere parte hartuko dugu, arrakasta ikustea. Udal euskaltegiko sarreran egongo da, eta horko intentzioa da bilduma bat sortzea. Gonbitea egiten zaie bai euskaltegiekin pasa diren guztiei, eta baita herriko pertsona, eragile edo gozoa ematen dion guztiak hor dauka aukera behar udal euskaltegien inguruan zer gauza idatzen nahi duela, marraztu nahi duela, eta bere gogoetak, beren oroimenak, pixkat konpartitzeko, edo marrazkien bat, bertsoren bat, nahi duen idatzi dezakete, eta guk hori gordeko dugu gure oroimenean eta baita euskaltegiaren ondare gisa.